Interneten etorrera izan zen guretzako eta ni tartean halakoxe sorte zori handi bat. Baina aldi berean batzen gauza bat gu bere zai bezala harrapatu gintuena. La història va començar amb una consulta del Peyo que em va demanar que m'enterés de com funcionava internet perquè li semblava que podia ser interessant tant per Arguia com pel resto del grup. Ba, bai sortu zen baita ere imprenta bat eta imprenta hori ere zetorren neurri handi baten digitalizazioari lotua eta beste Argiako beste bazkide batzuk sortu zuten baita ere informatika enpresa bat. Hortik aterako zen denborarekin gero ametza gaina taldea deitu zena. Hau aipatzen du zen eta aipatu dutan helburu ambizioso hori ezin da ulertu, ba, kontutan eduki gabe gure bazkide batzuk zirela teknikoki oso kualifikatuak eta bestaldetik oso garbi zeukatenak prest zeudela sortzeko enpresa batzuk, enpresa hoiekin babesa emateko Argia astekariari. Orduan, guzti hori dago atzetik. Eren un desafiaments tècnics molt macos que ens han portat una evolució, jo crec que molt simpàtica, i a nivell d'usuari, doncs a nosaltres ens obrien la possibilitat d'estar en un entorn que fins aquell moment era impensable. Guk egina geneukan, ba, justu internet iritsi baino lehentxoago, Argiak bere historian egindako elkarrizketa guztien digitalizazioaren ondoren sortutako CD-a. Eta, bueno, CD-ROM-a. Eta hori, bueno, izan zen nahiko pauso aitzindaria euskal komunikazioaren eta esango nuke euskal kulturaren alorrean ere. Orduan, hori eta holako pauso batzuk emanak genuzkan. Beraz, interneten guk gure gauzak sarean jartzeko posibilitatea aurkezten zaigunean, ja badaukagu gauza bat jarri dezakeguna berehala sarean. Eta da, Argiak egindako elkarrizketen historikoa jarri dezakegu. Ehunka edo ezakitzen bat elkarrizketa daude hor, aparte fitxatuak, aparte bueno, digitalizatuta. Eta beraz tokatzen da, bai Argia astekariak bere lekua berdefinitu behar duela euskal prentsaren alorrean, eta bezaldetik ba, badatorrela halako digitalizazioaren, digitalaren munduko bultzada batekin, eta hor tokatu zen interneten hasiera. Hori... Si avui a casa tots tenim, per dir d'alguna manera, una línia ADSL de 3 megas, en aquells moments la línia era una línia de 64Ks i com a màxim ens garantia en aquell moment telefònica a nosaltres 32Ks. Avui les línies ADSL ens estan donant molt més que això, perquè realment les línies que fem servir nosaltres estan per sobre dels 600Ks de sortida. És a dir, en 10 anys hem augmentat 20 vegades la capacitat d'enviar informació cap a l'exterior. Argiak egin zuen bere halako atari bat, eta esan dudanez, hor bagenukan guk zenbait eduki, prest geundenak eta gogua geneukanak online jartzeko. Hortan ere, nik esan gau nuke, gure bazkide kualifikatu batzuek emandako aholkuak oso zuzenak gertatu zirela. Hau da, orduan eztabaidatzen zen, ea digitalak mundu analogikoa jango ote zuen, jango baino oztopatuko ote zuen, euskal kulturaren barruan erantzun ditugu gaur digitalarekin oso oso jende kualifikatua, entzun dugu esaten, behar bada etzela komeni eduki guztiak online jartzen etola. Bueno, guk hasieran ezin genuen astekaria osorik online jarri, ahal genuenean jarri genuen, beraz, pasatu ziren hilabete batzuk hortan. Eta gu baino lehenago, hori ere esan behar da, izan ziren hori egin zutenak, adibidez, txipitxapa bezalako aldizkari txiki bat, harrek ere oso begira zorrotza izan zuen ulertzeko edukia jarri behar zirela online.
tokietatik, topatuko du baita ere aria, euskal kulturaren egoeraz egunero argitaratzen dugun buletina, topatuko ditu baita ere kanal ugari, esate baterako Sagardoa, edo Bolivia, Palestina, Kurdistan, eta beste hainbat ere bai, ezta? Sareko argiari ezerk egunkari izaera ematen badio, hori sareko euskal kulturaren aria da. Zergatik, ba, egunero egiten degulako, egunero jasotzen dutelako 2500 arpidunek e-posta bidez, eta ba, argian dauden gainerako ba, zerbitzu eduki eta taletatik ba, desberdina delako. Urtekaria egiteko egunero erredazioan egiten zen lan hori ere bazegoen digitalizatuta. Eta ikustea nola egunero egiten zen euskal kulturaren informazioaren bilketa horrek eskuetan erre egiten zigula informazio guzti horrek eta posible zela hori egunero jartzea. Hortik sortu zen euskal kulturaren aria. Ba, egunez egun publikatzen diren albiste, iritzi eta adierazpenen bilduma bat. Bilduma hori nola egiten dugun? Ba, batetik karo egunkaria izanez, ba, zera, gauzarik importanteenak ba, egunkariak dira, ba, egunerokoa delako aria hau. Eta begiratzen ditugu, ba, ikusten dituzu hemen, 12 bat egunkari, euskaldunak zein ba, estatuko beste pare bat, edo hiru, eta ba, bueno, hor, apuntatzen ditugu albiste garrantzitsuenak zeintzu diren. Gero, bigarren pausoa izango litzateke, ba, herri aldizkariak, bestelako aldizkari batzuk begiratzea. Eta gero, hirugarren urratsa izango litzateke, ba, interneten sartu eta nabigatzea. Ba, RSS bidezko albisteak ematen dituzten webgunetan, blogetan, ba, egunkarien edizio digitaletan, pixka saltxeatu, eta hortikan ba, beste albiste batzuk topatu. Eta azkenean, ba, izango litzateke hori, bai egunkarietatik, bestelako aldizkarietatik eta internetetik topatzen ditugun albisteen ba, popurri moduko batekin, daukagun zerrenda luze horretatik guk dozena bat albiste iritzi eta adierazpen importanteenak hartu, eta ba, erredaktatu modu labur batean, ze, bueno, interneteko buletinek hori eskatzen dute, labur idaztea eta alik eta ba, zehatzen. Neurri handi batean, apostuak gidatu ditugunok paperetik gatozen jendea gara. Paperean gatozenok argitu gara teknologi berri batekin, eta adituak esaten dutenez, teknologi berriekin beti antzeko fenomenoa gertatzen da. Teknologi zaharrekoek asmatzen dizkiote teknologi berriari, zaharrean pentsatutako propuestak, baina gero berria hartzen duenean bere autonomia beste gauza bateratzen da. Interneten neurri handi batean hori gertatu da. Eta orduan, interneten eskutik adibidez, pues, tokatu zaigu aurkitzea, espero ez genituen aukera batzuekin. Adibidez, bideoak jartzearekin, edo soundesleidak eta beste euskarri horiek. No, uno desde el momento que empieza a caminar, Ya presta un servicio en la familia. Por decir, esta es la cocina, que me acuerdo, mi mamá está cocinando. Evito, ántreme la olla. Usted hay que echar la olla. Evito, ántreme el vaso. Hay que echar. Leña está acabando. Trae leña. De afuera hay que meter leña. Y ahí empieza la responsabilidad del niño o la niña. Desde el momento que ya empieza a caminar normalmente. Abiatu bezperan internetetik eskatu zuten eta iritsi zen kamara azken momentuan, eta orduan izan zen kartoiak eta zabaldu, hartu kamara eta ja abiatzea. Eta egia esan nik sekula ez nuen hartu kamara bate eskumuturrean. Unibertsitatean behar bat behin edo beste handioitako bat ebi, baina bueno, ez hola esateko nik sekula ez nuen hartu kamararik esku artean. Da orduan, hegazkinean indoazela manualak irakurtzen joan nintzen behintzat funtzio oinarrizkoenak jakiteko, edo gero ez nioneari marabila hundirik aterako, baina jakiteko minimoa. Eta orain aldatzen dena da, ba, sarri-sarri grabagailuaz gain bideoa ere eramaten dugula, edo eta argazkiak egiterakoan baita ere hartu behar dela bueno, beste ikuspegi bat ondoren erabilitzazkegun beste soporte horiek kontuan hartuta, ba, bada espada atera daitezken lanak
egiteko. Aldatu dela da, ba, gu Erdipurdizko kazetari hauek gainera joan behar dugula kamara txiki batekin, kriston tripode batekin ondoan, eta hori bai, ondo-ondoan, ba, zera, daniren kilo edo kilo eta erdiko kamara horrekin, ez? Orduan, kontraste izugarria da. Eta gero, atera behar ditugu, bueno, irudiak, ba, izugarriak, eta mikrofonoa mugitzen dela, kiztun, arrabotxa egiten duela, tipo hasten da, legi elkarrezietatu, batetik bestera mugitzen dela, galdu dugula planoa, ni galdu dugula gidoia, orduan, aldatu bela, ba, izugarri, baina, bueno, ba, aro baten hasieran gaude, eta ba, joan nendira gautza poliki-poliki konpontzen, espero dugu, ez da, Dani? Bai, bai. Geroz eta gehiago izate horrek bultzatu gaitu ere, ba, bestelako euskarri batzuk, euskarri batzutan saltxeatzea, ez? Eta, bueno, nik uste dut kasetariarentzat oso esperientzia interesgarria dela, azkenean ikusten da bere formakuntza zabaldu egin behar duela ezinbestean, atzean geratu nahi espadu. Orain ja, argazkiak ateratzeaz aparte, bideoa erabiltzen dut. Bideoei garrantzi dezente ematen hasi gara, ikusi dugulako ba, internet izanik, ez daukagula zertan zentratu testuetan, ez da gutxiago ere, eta audio grabazio batzuk ja egiten genituen lehenago, baina orain ja ikusi dugu bideoen esparrura salto egin behar genuela, bai ala bai. Jorren, Txomin. يا دنيا وخاف وكومي ومن حولي ظل حومي والله كمرتك وشومي ابطلت الوان من احلى الوان يا Hasi gara bestelako ikusentzunezko muntaia batzuk egiten, eta hor azpimarratzekoa da adibidez Kurdistan kanalean Carlos Burutuzak Kurdistanera egindako bidaiari buruzko webgunean argian aurki dezakezuena. Ba, horra ziren SoundSlide sistemaz egindako ikusentzunezko batzu sartzen. Eta zer diren horiek, ba, dira argazkiak eta soinuak nahasten dituzten muntaia batzuk, eta gero ba, diaporama moduan edo ikusteko aukera ematen dugu. Multimediaren eremuan hasi gara, bueno, zenbait gauza egiten, eta terreno handia ikusten badugu ere, argi dago hasi besterik ez garela egin eta idatzizko kulturatik gatoz eta ohitu egin behar dugu ba, soporte eta tresna berri horiek erabiltzen gure eguneroko kasetagintzan, eta horretan ari gara nagusiki gaur egun. Interneten izaerari eutxiz multimedia edabide bat izatera eman dugun urrats hori, ez da? Txikia dan kultura batean, talde profesional txiki batek, ba, konpetitzeko beste aukera batzuk dauzka. Ez dio mundua konpontzen, baina aukera berriak eman bai. Baldin eda, baldin badauka talentua eta adorea eta gogoa lanerako, eta aukera horiek baliatzen asmatu. Kulturaren alorrean egin behar dugun beste alegin bat kultura kanal indartsu bat sortuz, eta horren abia puntua izango da seguruenik ba, urtarrilerako gure euskal kulturaren urtekaria urtero plazaratzen duguna, hori internetera eramango dugu, eta aurrerantzean ba, orain arte ba, liburuzka handi horren bitartez ikusi zitekeena bakarrik ba, aurrerantzean interneten ere ikusi ahal izango da. Eta hori esango nuke abia puntua besterik ez dela. Demostratzen da ez daula zeinik. Nire ustez, eh? Garesti zaigu odolaren prezioa, ardo zahararen parekoa, ez du inork malkorik isuri espaldion. Ganibetak zorrosten ditu teiatu azpiko eskutuan, baldin eta erretakoa berkiltz galtzen bada.
Aregi gordina zaigulaket zainetan itokinak dituena. Begietara zo egiten diogu elkarri, salatuko gaituen keinu baten bila. Eta gero urrundu egiten da begirada, izua ediren dugun izukeriaz. Eta gero kipula zuritzen dugu, izaki garen edo ez garen jakiteko.